Aizkolaritza, arrauna, pilota eta zesta punta. Beste era batera esanda, indarra, tradizioa eta apustuak. Ezagutu itzazu euskal kirolak sakonago, jokatuz edota ikuslegoaren artean murgilduta. Jatorria errotik ezagutzeko bisita itzazu jokaleku esanguratsuenak. Esate baterako Gernikako Jai Alai frontoia. Euskal joko eta kirolak gure kulturaren testigantza etnografikorik aberatsenak dira. Gehienak estuki lotuta daude baserriko eta itsasoko bizimoduei, eta betidanik euskaldunon ezaugarri izan diren indarraren, abileziaren eta dotoretasunaren erakusgarri dira. Haiek ikuskatzeko nekazal esparruetara hurbildu eta aizkolari, segalari edota harri-jasotzaile lehiaketekin gozatzea da onena. Euskadin kirola apustuen eskutik joan da beti. Bai parte hartzaileen euren arteko apustuak, ikusleen artekoak edo batzu eta besteen artekoak izan. Apusturik gehien mugitzen dituen kiroletako bat pilota da. Ikuskizun hau ezinbestean gozatu beharko zenuke gure artean. Euskal pilotak baditu hainbat modalitate. Eskupilota, pala eta zesta punta besteak beste. Nazioartean ezagunena zesta da zalantzarik gabe. Jai alai izena hartuz, sona handia du oraindik ere Estatu Batuetan eta Mexikon. Jai alai izenekoa da, hain zuzen ere, zabalik dagoen munduko frontoirik handiena, Gernikako Jai Alai. Hemen aukera izango duzu zesta eskuan sentitzeko. Munduko txapeldun izandako pilotariak kirola erakutsiko dizu, trikimailuak, arauak eta baita kirol honen historia ere. Ikastaro bat egiteko beta izango duzu, lagunekin jolasian ibili eta une gogoangarria bukatu aurretik argazki bat ateratzeko parada ere izango duzu. Eta ibilbide hau amaitzeko onena uda partean, kostaldeko herriskaren batera joan eta estropadekin gozatzea izango duzu. Kirol hau izugarri eraldatu da denboraren poderioz. Arrantzontzien arteko lehia izaten hasi zen hura, estatu mailako lehia izatera pasa baita. Munduko estropada lehiarik entzutetsuenetako zenbait Euskadin ospatu ohi dira, eta horien artean azpimarratzekoa da Donostiako Kontxako Bandera. Kirol ezin ederrago honen emoziogune paregabe batean gozatzeko parada ezin hobea.